Jasotzea eta otoitza, 1905. 1885 garren urtean, organo berri bat inauguratu zen Tolosako Santa Maria parrokian, Stolzfred dotore eta arranditsu bat. Tresna horren bidez, interpretaziorako zituen doainak erakutsi zituen Eduardo Mokoroak hainbat hamarkadatan. Behar bada improvisaziorako zuen gaitasunagatik, ordea, doi utzi zuen dozena bat obra tresna horretarako idatzia. Mokoroak 1905 maiatzean idatzi zuen organorako lehen obra, Jasotzea eta otoitza. Hain zuzen, egileak berak zehaztu zuen konposizioaren data. Lehen sekzioak fuga bat du oinarri, inundik ere motu proprio arauaren aholkoa hartzen du aintzat. Bestalde, piezak ezagun du Johann Sebastian Bachen eragina eta itzala. Bigarren sekzioak, otoitza, berriz, izaera desberdineko bi pieza ditu oinarri. Ia rondo baten modura hartzen du pieza batek bestearen lekua. La minor tonalitatean idatzirik, bere maiorrera modulatzen du amaieran.